Lagunok ongetorri Lasto Txapelen kanalera, ongetorri berriz ere Hard Erickson jardunaldi berri batera. Badakizue Bernard Harder eta Magdalena Erickson bikotea direnez, Hard Erickson jartzerak idut. Eta kasu honetan Aston Villaren kontrako partida daukagu. Gogoratu bietako batek txartel gorria jasoko balu edo eta bosgarren txartel horia jasoko balu eta horrengo partidoan ezingo balu jokatu, besteak ere ezingo luke jokatu. Hau da, jokatu ardute biak partidoan batera, lehen zatian mintzat guztia jokatu urte elkarrekin, eta bigarrenean aukera daukat aldatzeko, eta horrengoz partidu batean soilik ez dute jokatu, eta saiatuko gara horrelako gehiago ez pasatzen, baina Erickson defentsatzen bagian txartel hori ikusteko aukera gehiago izango ditu, beraz, aurrera goaz. Erickson right, eta jokatuko dugu noski. Eta FIFA 24 ez dudan ez hasieratik erotziko beste urtean arazoak egon zirelako PC bertsiorako, urtean ez nahi saiatuko. Hemen gure Sam Kanguroker. Plus. Chelsea. Lisa Lehmann. Suitzarra eta nire Lehmann beti pentsatzen izan dut, abizen horrekin izan beharko zinatekela Alemaniarra, baina beno. Chelsea. Zenbaki altuen kontu ez dut inoiz lortuko, 88 eta 33 esaterako. 33 agian gaztea baldin bada eta lehen taldera igo baldin bada agian uertu dezatik gehiago. Lehen daiziko taldean egoteko hor ez dut. Baina bakoitzak jakingo du zeratik jartzen dituen zenbaki horiek. Garrantzitsua baloiaren jabetza izatea. Eta galetatik lekua bilatzea, erdirak eta Harder buruz, ez da heldu. Carter, Kuzber eta jokaldi haukatu behar dira. Lehen jardik eta paregabea, eta tezainak gelditu eta lehen daitxiko kornerra. Erickson, Kirby, barrura. Erretxazeak beti arriskutsuak dira. Zatu da Erickson hor, eta Kirby bakarrik ere barruan ez du barkatu.
Gol ona izan da, Zutoinaren ondotik pasatu dena. Eta hor gure Emma Jaiez pozarren dagoela lehendaiziko gol horrengatik. Frank Kirby. Alejar de... Vale, Ramkerri eta nek bigarrena. Hiru gol falta zaizkio aurreko denboraldiko pitzitzia lortzeko, 22 gol izan zen gol gehien sartu zituen jokalaria. Eta Samker hori egiteko bidean dago berriz ere. Ez eta bazen urtean Dali izan zen golegile nagusia. Hala... Chelsea. Right. Eriksson. Reiten barrura. Chelsea. Eta eskerraekin ez du barkatu. Bai, utxegiten larriak defentzen zen dituzu. Baina hori ez da nire error izango, ez da. Erdirak eta inorez Kuber... Bueno, jokaldea bukatu behar dira. Eta bukatzen ez badira ez dira golak sartzen. Itxaro momentu baten. Vale. Reiten, Eriksson, Jareli Bright, A ver con tus defensas. Jardel txartel hori bigarren zatian agian aldatu beharko dugu. Baina aldera ikusiko dugu. Eta bikote gaina batera. Yes, Carter, erdirak eta... Vale, a ver. Defensa. On the Bright. Vale, irutu dut da biziko esatian. Jokalderik onenak.
Hemen saletuak, hemen gure Magda Eriksson kapitaina. Hiru jokalari ezberdinek. Hora deseinako ongi atera du baloia. Eta hemen Harderren falta. Bale, atzean alde. Baikten erazten doa gainera Manchester Unitedi, hori beti hona guretzat. Bueno, bukatu behar dira jokaldia. Epa, Kirby. Kirby Sanker lehenengoan barrura. Hogei gol dara matza, horate zein ezen heltzen. Baina Sanker aurrelari peto-petoa da. Eta zorja laugarrena. Txartel gorria, ez? Dali. Ondi jaurtitako penaltia. Ez dugu asmatu lekua, baina beno. Eta horretaz aparte berandu bata gara. Vale, orduan aldaketa. Harder Jankovitzen gatik. Perisek bukanan.
Erikson erdilari moduan. Ingelagian Leopoldsen gatik. Kankowitz. Kirby eta honekin aurrera. Ez gara bat ere arriskatuko. Sanker, asenolako gelditua. Normala zarretza. Guro reiten. Hori sartuko lehenolako gol izango litzatekeen. Epa. Ui. Horrein puntarekin. Oin punta sartu izan balu agian ate esaina gainditzeko esainako aukera izango litzateke. Ongi. Eta bigarrena. Ez gaitezen fidatu. Daliren bigarrena gainera. Ez burukada paregabe izan da. Bera bakarri. Bakarri. Burukara bera, gero joan da oloia gora gelditzeko ezinezkoa. Ai, ama drama. Txartela, Sanker, ez da heldu. Gobi. Zer da, falta norena.
Sankerro hor baloia ikutu duala. Oso ondo. Ez dut ulertu falta hori. Eskerrak milibraide hor baloia laburtu duen. Ez delagia berdinkete izango litzateke. Ikusi duzun moduan ia garen du gaituzte. Ia, ez dute lortu. 3 puntutxo gehiago. Noren jokaldirik onenak. Bueno, garipena da. Brighton hasi du, City utz, Liverpool utz. Beno lagunok, hau izan da dena, espero dut gustoko zen zaizuela, eta hurrengoan gehiago, agur.